hasieran lau partidu esan genuen jokatu benitula, eta azkenean ikusten gaur behatzi garren aduala. Así que, ba, bueno, pixkat luze bai, baina bueno, hortik aparte gustora, nik uste, ba, bueno, den oso, oso politia idela izaten, nik uste partidu nahiko ona gai diala baina izaten. Hortik aparte, gero, ba, bueno, jendek eman dian erantzun arez, ba, haimaz partiduten, ba, bueno, haimaz jende kantxan, hortik aparte, bueno, jaso joan meztu, deiak ebai, uste baino, ba, bueno, jende aldetik, ba, bueno, kariño, erakutsi dut, eta, bueno, oso pozik. Nire ustez bintza, ba, kasi txapela baino hori importantzi gehiago du honek, nik uste, ba, bueno, ikustera, igual hor aktibo ontza duen, eretzea konturatzen, bat zema jende egon, ba, bueno, partiduk ikusten, zure partiduk seitzen, gero hortik aparte, kontuten eukio da, ba, bueno, pandemia batetik egin heldu ginela, denak dudak, beldurrak, eta bueno, jende kriston erantzuna, guain arte behintzat, eta bueno, azkenen luzea, baina dena politia ide izaten, eta bera, azken egunen ongi bukatzen. Jende asko besaten aizit, alaia zergatik ez duan seitzen urte bat edo gehiago, baina nik garbi naukin, goizutan jokatu nahi nula azken egun partidu, eta hortik aparte, baita ere, ba, nire helburutako bat zen, ba, bueno, maia hona emanez, ba, bukatzea, ez, eta kasu honetan ikuste asmatu indula, zertik erabaki hori hartu nunen masterako finalean sartuta izan duzen, ikusten nun, aurre gehiago eta baina joku gehiago egin neola, eta nik uste hartutako erabakia, ba, ba ona dela. Kontutan eki gara, ja berroita bi urte egin neola, hortik abartu urte pila bat ontan, eta bueno, leheno berandu, ba, momentua iritsi gara zola, ez eta bueno. Nik uste, hoi azken eman ne horrek hartu gartako erabaki bada, baina bueno, nire inguruko bazakiten, eta guztu. Pilotean niri pila bat eman de, nik ne horrek ba, duan guzti eman de pilotari, eta alde horretatik asea, no, gauza guzti horietaz, ez nik inongo du dikezti, ba, larun batetik aurrera, ja lasaiago, eta inongo arazi ez duela izango. Beti esan izan du, bueno, nahi ilusio izango ditzakela, pilota asko guztu entzit, eta bukatzen duanen, ba, bueno, pilota mundu seitzea, ez, eta bueno, ala izango aldi malitz, bat du dira, baiko, ez, eta, ba, bueno, bino nahi hau du ne horrek, lehen esan duena. Ba, egun batzu bintza lasai egon, eta gero ja enpresak egin ditzen gut, eta berze, zera bakitzen dut.